Kaixo, eta ongi etorri bideo tutorial berri batera. Gaur, erakutsiko dizuet nola erabili tabulazio erramintak. Lehenengo eta behin, gure tekstua aukeratuko dugu. Eta hemengo barran erregela honetan doble klika egingo dugu. Oain, ja direkto, tabulazio erramintara juten gara, baina beste era batera da, hemen formatuan paragrafo zona joatea. Eta tabulazioak. Hemen agertuko zaizuen, baina hemen Oda agertuko zaizuen. Ni gomendatzen dizuet hola jartzea eta berrela erregela ikusiko zuen ondakonko gaututa. Lehenengo eta behin dena ezabatuko dugu. Ezkerrean jartzen bazue, esan nahi dugu ezkerretik aurrera, ezkerretik eskubira idatziko duela. Eskuinean jarrita, esan nahi du eskubitik ezkerrea idatziko duela. Erdian esan nahi du beti erdien kokatuko direla letrak. Eta dezimala esan nahi du zualde zule idatzen nahi ezun guztia eta koma bat jartzean erditik aurrera segiko du idazten. Gu ezkerrean jarriko du eta 6 centimetro. Gutxi gora bera. Baina tabulazio teklai emanez hor jarriko zaigu. Hobetu izango da jartzea gutxi gora bera 4,5. Denak ezabatu 4,5 centimetro. Bain, hor txobeto, erdian. Gero adibidez, nahi dugu hau lortu. Hau jartzea eta dezimala eta gero eta gero gainera hemen agertzen zaizkigu. Beira, hau nahi nuen erakutsi. Hau agertu behar zaigu. Así goazen horiekin. Vale. Egon dezakegu 2, 7 eta 12. Gutxi gora bera, así que 2, 7 eta 12. Eta hau kendu egingo dugu. Eta hau ere. Eta denak erdian izan barra die. Eta honekin jarrita. Hau zen lehenengoa da, así que beida, ikusten, jazta. Gutxi gora bera aurreago izango zen. Bai, gutxi gora bera aurreago jarriko barko dituen, baina beno. Eta hauekin berdina egingo dugu. Hartuko dugu gutxi gora bera gure medidak. 5,25. Así que, ya jarrita daukegu. Eta honaino gaurko tutoriala espero dut ondo izatea, eta gero arte.